Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 22 dugu gaurkoa ostirala eta gabonak hor ditugu. Gaurkoan atzo bezala Beñi Agirre Navarraldeko kidearekin egoteko aukera izango dugu eta Beloaga oroimenaren behatokia deituriko dokumentala aurkeztuko du. Hilabete honetan kaleratu dute eta elkarrizketa eta gero emitituko dugu. Beraz, gelditu gurekin. Guazen gaurko efemeridearekin. Gaur bezalako egun batean 1972. Urtean, Andeetan Uruguaiko aireko armadaren 571 hegazkineko 16 pertsona erreskatatu zituzten. Istripua gertatu baino lehen 40 pertsona bidaiatzen zuten eta gehienak Estela Maris eskolako errugbi taldeko jokalariak ziren. 2 hilabete eman zituzten Andeetako mendilerroan eta bizirauteko hildako kideen haragia jan behar izan zuten. Orain azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Abenduak 22 gaur hortzirala egunari begira jarriko gara. Hasteko, Nafarroako parlamentuak zerrenda bakarraren aurkako legea onartu du. PSN-ere lege proposamena aurrera atera da, aldeko 26 botorekin eta kontrako 24rekin. Besteak beste, lauko gobernua sostengatzen duen ezkerrak ere babestu du. Eta Nafarroako parlamentuan jarraitu argi berdea eman die 2018ko aurrekontuei. Datorren urtean beraz, ia 4.000 milioi euroko aurrekontua izango du foru gobernuak gastu zein inbertsio publikorako. Eta Iruñako udalan Arantzadi udal taldeak jarrera aldatu eta aurrekontuak babestuko ditu. Gogoratu pasaren astelenean, abenduaren 18an, aurrekontuen bozketan abstenitu ostean alderdiaren lekua udal gobernuan kolokan gelditu zela. Erran bezala orain jarrera aldatu du eta aurrekontuak babestuko dituela esan du. Nafarroako gobernuak eta Baztango udalak uholdeen aurkako neurriak aurkeztu dituzte Elizondon eta Bertzaleek Alamu elkarteen legeak baliogabe uzteari ekin dio konstituzionalak. Nafarroako legea atzera bota du auzitegiak erkidegoek ezin dutelakoan halako legerik egin. Eta Frantziako portaleko zubi altxagarriaren funtzionamendua frogatu dute goizean goiz. Eta albisteekin bukatzeko Izaskun Etxeberrian narrazio laburrean, Irati Majuelo poesian eta Julen Zelaieta bertso paperetan izan dira egile berrientzako euskarazko literatur lehiaketako irabazleak. Egunkarietako azalei begirada bat emateko unea iritsi da eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, herritarron alderdiaren garaipenak ez du gehiengo independentista baten existentzia eragozten Katalunian. Azaleko argazkian, Inés Arrimadas herritarron alderdiaren hautagaia Katalunian ageri da, hurrengo lerroburua lagunduta. Arrimadas garaipena lehendakaritzarik gabe. Eskuineko zutabean 3 berri daude. Lehendabizikoan, Caritasek zaindutako pertsona kopurua handitu eginda, erakundearen ustez dei efektu bat dela eta. Bigarrenean, Osasunak 600.000 euro ditu neguan jokalari berriak fitxatzeko. Bekaldean beste 2 eduki. Lehendabizikoan, kuatripartituak gorakada fiskalari amaiera eman dio UPN, PSN eta PPren oposizioarekin. Azkenik, parlamentuak hezkuntzako zerrenda bakarra eragozten duen lege bat onartu du. Diario de Noticiasen. Goikaldean lerroburu nagusian, gehiengo independentista parte hartze historiko batekin eta Rajoyren porrota. Azaleko argazkian Puigdemont Bruselasetik hauteskundeen emaitzak jarraitzen ikusten da. Eta bekaldean horiz 7 berri daude. Nafarroak inbertsioaren 46% hezkuntza, osasuna eta giza eskubideetan jarriko ditu. Bigarrenean Iruñako kuatripartituaren etorkizuna zalantzan jarraitzen du. Hirugarrenean, enpresek 2 urte gehiago izango dituzte aurreko galerak konpentsatzeko. Hurrengoan, auzitegi konstituzionalak kanabiseko klubak erregulatzen dituen legea bertan bera uzten du.
Bosgarrenean bozkatutako foruzaingoen 81% beste polizia lege baten alde daude. Seigarrenean, TRW-ek 75 kaleratzeen kalteak ordaintzen ditu, baina ez du lanera itzultzea onartzen. Eta azkenik parlamentuak hezkuntzako zerrenda bakarra bertan bera uzten du UPN, PSN, PP eta Ezkerraren babesarekin. Gararekin jarraituko dugu. Azal guztia Kataluniako hauteskundeei eskaini diote. Azaleko argazkian Puigdemont ikus daiteke, Komin eta Serrat kontseilariekin, eta lerroburu nagusia honako hau da. Kataluniako independentismoak garaipena lortzen du estatuko botere guztien gainetik. Berria egunkarian hau dugu. Azaleko argazkia Kataluniako hauteskundeei eskaini diote eta lerroburu nagusia honako hau da. Independentismoak 155ari irabazi dio, 2 milioi bototik gora bilduta. Behekaldean hainbat berri ditugu, Euskaldunak aparteko lista batean itxi dituzte Ezkerraren botoekin, eta horren ondoan aurrekontuek berriro ere onartu ditu Nafarroak baita zerga erreforma ere. Alboan indarra hartu eta berriz hasteko ez dute egingo EHZ jaialdia 2018an. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusi amaituko dugu. Lehendabiziko berrian, zerrenda bakarra galarazi dute erregimenaren aldeko indarrek eta izquierda ezkerrak. Ondoan Mirentxu Purroi kazetari eta zinemagilearentzat Nafarroako ikastolen elkarteko saria. Beherago, 3.886 milioi euro izanen ditu Nafarroak heldu den urtean, eta azkenik pintaketa fasistak egin dituzte Altsasun. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta asteburu honetako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 5:00 8:00 eta abenduaren 31 arte Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum erakusketa eskainiko da. 2000 años de documentos navarros sobre el euskera izenburuarekin sarrera librea da. Gaur ere arratsaldeko 5:00 Zizur Nagusiko San Andres kalean Gabon kanten erronda egingo da. Gaur arratsaldeko 6:00 Nafarroako liburutegian hitzaldia eskainiko da. ¿Por qué seguimos escribiendo en el siglo XXI? Izenburuarekin sarrera librea da. Bihar goizeko 11:30 Zentral Kafe Antzokian ongietorria egingo zaio Olentzerori. Sarrera 3 euro balio du. Bihar ere arratsaldeko 8:00 Zentral Kafe Antzokian Lehendakariz Muertos kontzertua eskainiko du. Sarrera 12 euro. Igandean arratsaldeko 5:30 Herripagaina etorbidean Burlatan Olentzero ibiliko da kaleetatik kale jira bat eginez. Igandean ere, geroxeago arratsaldeko 6:00 Olentzero ere Iruinetik izango dugu. Iturralde Suite kaletik irtengo da eta kale ezberdinetan ibiliko da. Amaitzeko astelenean abenduak 25, Baluarte Jauregian Santas Pascuas musika jaialdia ospatuko da. Sarrera 60 euro. Eguraldi lainotsua gaurkoa arratsaldean areagotuko da eta euri txikia edo xirimiria espero dugu bereziki ipar partean. Ipar mendebaldeko haizeak temperatura jaitsiaraziko du. Larun batean egunak aurrera eginala atertu eta argitzera egingo du. Goizaldean eta goizean goiz laino dexente izango da eta ipar isurialdean euri langarra egingo du. Goizak aurrera eginala ordea atertu eta arratsaldean argitzera egingo du. Hegoaldean eguna eguzkitsuago izango da, laino batzuk agertuko dira, baina ostarteak ere zabalak izango dira. Temperaturan aldaketarik ez, iparraldeko haizea ibiliko da hasieran eta gero ekialdera egingo du. Igandean giro eguzkitsua, hegoaldeko haizea ibiliko da eta zeroan nahiko garbi egongo da, beraz temperatura igotzeko baldintza egokiak izango dira, batez ere Kantauri isurialdean.
Temperatura maksimoak 14-15 gradu ingurukoak izango dira. Goizean goiz hotz egingo du barnealdeko zenbait tokitan eta lainoguneak izango ditugu. Gainera, baliteke Arabako zenbait tokitan eta Ebro ibarrean luze irautea. Ezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta Tarrabia herriarekin hasiko gara. Gaztebizi Plus negua aisialdi programa. Udalak 14 eta 17 urte bitarteko gazteei zuzendutako aisialdi programa antolatu du. Urtarrilaren 12an hasiko da eta ostiraletan gauzatuko da Gaztelekuan. Zizur nagusiko herritarren partaidetzaren plana. Urtarrilaren 15 arte udaleko herritarren partaidetzaren planak ekarpenak jasoko ditu. Honez gain, urtarrilaren 10ean udalean gaiaren inguruko hitzaldia eskainiko da. Egunero bezala Iruñarekin bukatuko dugu. Egile berrientzako euskarazko 27. literatur lehiaketaren irabazleak. Iruñeako udalak Izaskun Etxeberria narrazio laburrean, Irati Majuelo poesian eta Julen Zelaieta bertso paperetan saritu ditu. Udalak eta merkatarien elkarteak animazio eta dinamizazio 50 ekintza komertzial baino gehiago antolatu ditu aurtengo gabonetarako Alde Zaharrean eta Zabalgunean. Udala erregemagoen etorrera antolatzen hasi da. Horretarako Frantziako ateko sarbidea prestatzen hasi da, zubi altxagarriaren funtzionamendua frogatuz. Eta azkenik DBH eta Batxilergoko 5 taldek Txantrea auzoko Otras Pequeñas Luces deituriko zinema tailerretan hartu dute parte. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia Sarriguren kurrikuluna bidali partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez, eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Tarrabian, ordutegia goizeko 5 eguerdiko 12. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.762 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com helbidera.
Jangelako zerbitzaria behar da zizur txikian ordutegia 12tik 5 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8tik itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bidea2.com elbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin lanaldi osorako kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.